planet B. There is no planet blah. Blah, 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 blah. Kaixo entzule, zer moduz? Opor garaian sartu gara jada, baina tira, hemendik oraingoz opor gutxi. Bitartean, jarraian duzu entzungai, azken egunotako albisteen errepaso, txiki bat. Profersa lantegiak Zorrotzako planta berriz irekitzeko dokumentazioa bidali dio Eusko Jaurlaritzari, herritarren protesten artean. Maiatzaren 15ean, behin-behinean ongarri planta hori isteko agindu zuten, keixuriengatik. Enpresen jardunari lotuta, Erandioko Indumental Recycling zigortu dute, ingurumenaren aurkako delituengatik. Bizkaiko epaitegiaren arabera, ez du bete tresna elektriko eta elektronikoen hondakinak kudeatzeko legea. Justiziara jo dute klimaren aldeko Nafarroako aliantza osatzen duten taldeek, Nafarroako gobernuaren jardunari buruzko informazio eske. Aliantzako kideek uste dute ez dela betetzen ari 2022an onartu zuen klima aldaketari buruzko legea. Erakundeekin jarraituz, Nazioarteko Energia Agentziak esan du gobernuen jarduna klimaren Dubaiko batzarrean hitzartutakoaren azpitik dagoela. Azaldu du herrialde gutxi ari dela helburu zehatzekin lanean. 174-14 zehazki. Aurtengo maiatza inoizko beroena izan da munduan, eta horrekin 12 hilabete dira jarraian marka hori hausten dela. Hala azaldu du Kopernikus zerbitzuak bere azken txostenean. Azken 12 hilabeteetako batez besteko temperatura 1,63 gradu igo da. Berriztagarriei dagokienez lerroburu ugari. Solariaren proiektu fotovoltaikoetako batzuk ez direla bideragarriak berretsi du Ramiro González Arabako aldun nagusiak. Hain justu ere proiektu horien eta gehiagoren aurka bildu ziren Gasteizen ekainaren batean. Halaber, Kastillo Bizirik plataforma sortu dute Otxandion. Bertan, Legution eta Ubideko herrietan egin nahi dituzten parke eolikoen aurka batzeko. Ba horixe, errepaso laburra eta jarraian mami gehiago. Gaurkoan ekofeminismoez, pluralean. Gaur Kinka podcastean, ekofeminismoak lurreratzen, bizitza iraunkor eta egonkor bat xede. Kaixo, Li. Kaixo, kaixo nago. Jo, munduari begiratuta bakarrik okurritzen zaite esatea ze ongi gauden hemen. Bai, hemen bai. Bai, egia esan bai. Tira, nagore, ze termino ekarri duzu gaurkoan? Ba, gaurkoan, Berriako artikulu batean irakurri dudan termino bat ekarri dut. Ara, eta ezaguna behintzat egingo zaitu orduan. Zein da? Arbolizidio. Arbolizidio, ados. Badakit jada, bai, ze artikulutan irakurri duzun. Nerea Intxausti lankideak zuhaitzen inguruan idatzitako artikuluan, hain justu ere. Eta zer da arbolizidio edo zer esan nahi du?
ze praktika salatzen du? Ba, zuhaitzen eta berdeguneen alde lan egiten duten elkarteek erabiltzen duten termino bada eta zuhaitzen kimaketa basatiari egiten dio erreferentzia. Zehazki, praktika mota hori gaitzesten du homizidio terminoarekin lotura bat eginez. Hau da, ekintzaileek sortu edo asmatu duten termino bada eta esango genuke ba, zuhaitzen mozketa basati hori seinalatzeko edo salatzeko erabiltzen dela, ez? Hori da, izan ere ekintzaileen esanetan hainbat arrisku ditu praktika horrek. Zeintzuk, adibideren bat edo aipatzen da artikuluan? Ba, begi bistara nabarmenena, berdegune baten galera izan daiteke horrek suposatzen duen guztiarekin, eta horrez gain, ba, artikuluan onjoak aipatzen dira besteak beste, eta saltzen da alaber, ba, zubaiztiak usteldu ere egin daitezkela praktika horren ondoren. Apuntatuta beraz, Nagore, ataloni esker hiztegian agertzen ez den termino bat ikastik dugu gaur eta beste hainbatetan. Gure hiztegi partikulararen parte izango da orain. Partikularra bintzat, bai, hori ez dago ez da bai datzerik. Krisi ekosoziala aztertzean, ezinbestean presente izan beharko genukeen begirada da ekofeminismoarena, beste mintzagai eta afera askotarikoetan bezala. Baina baldakigu zer den, ze balio ordezkatzen duen, ze analisi egiten duen gaur egun aktualitate diren auziez, edota zer puntutan dagoen Euskal Herrian. Gaurkoan ekofeminismoak izango ditugu izpide, pluralean. Bestela ezin zitekeen moduan, Mirene Begiristainekin eta Marta Barbarekin. Begiristain biolurreko eta garatemendi ekoizpen proiektuko kide eta EHUko ikertzaile da agroekologian. Barba berriz, Aleka Azi ekoizpen proiektuko kide da gaur egun. Eta ekologismoan, lurraren defentsan eta feminismoan kokatzen da. Biek ala biek jarri diote ahotsa ekofeminismoari. Eta kinkara ere horretara etorri dira. Galdera konplexuenetik hasi dira. Hitza bera definitzetik. Mirene Begiristain eta Marta Barba, urren ez urren. Bueno, esaten da, ekologia eta feminismoaren arteko batuketa baino, ba, lotura hori, ez? Eta hor txirikordatze hori edo. Nik uste hortik aratago dijoala, ez? Dala gehiago begirada bat, pentsamolde bat, eta egin ditugun hausnarketetatik ez badala ere praktika bat, eta mugimendu sozialetan ere batxertatzen dan, ba, begirada ikuskera egiteko modu bat, ez? Eta gainera esango nuke, horrek ere esan nahi duela, ez dala bakarrik ekologismo eta feminismoaren txirikordatze hori, baizik eta hainbat arlo eta ezagutzak lotzen ditula, ez? Agertu zaigu bidea honetan disiplina askoren lotura. Ta hortaz, bada pentsamolde bat begirada bat, anitza, ez? Ezagutza anitza jasotzen dituena, plurala dala, ez dala ekofeminismo bakarra, ekofeminismo eta hitz egin beharko genukela, eta praktika eta mugimendu sozialekin batera garatzen joaten gara. Edo. Ni pertsonalki ez da zerbait oso emozio edo sentimentu eta pentsamendu kontra jarriak piztu izkidana, ez? Erakarpen da batzutan urruntze sentsazio eragiten diana. Eta zentzuntan ez da zerbait komplejoan itza eta oso jendez berdinak erakartzen duna, zeurreni jende hori elkarren artean ez direnak batere ados gauza batzutan, ez? Orduan, bada zerbait nahiko irekia dena, gu saiatzen ari gara ikuspegi batetik eta Euskal Herrian lantzen ikuspegi propio bat jakinda beste askoren artean bat izan daitekela. Baina zentzunetan ere eta begiradari dagokionez edo, ba, oro har bai igual adostasun puntu bat egon daiteke, ba, bia puntu bat dela emakume edo genero zapalkuntza edo, ez? Eta naturaren zapalkuntza edo dominazioa, ba, mankomuneko elementu batzuk dituztela. Gero horren azalpena, ba, hor ja
sartzen dira ikuspegi oso ezberdinak, ez? Eta emakume edo generoa edo natura esentzia moduan edo zerbait ez konstrukto sozial moduan ulertzen diren hoien arteko harremana zapalkuntzan ondik datorren ba oso azalpen ezberdina daude, baina bai ikusi aldugu esango nuke ekofemismo denetan edo gehienetan behintzat badagoela begirada hori dela, ez? Genero eta naturarekiko zapalkuntzan aman komuneko elementu struktural batzuk daudela, ez? Asko daki eta ulertzen du ekofeminismoak dominazioaz, zapalkuntzaz eta ustiaketaz. Emakumeok izartxoarekin sarri gara horren guztiaren jomuga, baina baita lurra eta natura bera ere. Zein dira paralelismoak? Marta Barba. Zagunuk ikuspegi materialista, marxista batetik, bai kapitalismoan zorrerean, ez, metak eta primitiboa doz da gitu euskera zola, bai aipatzen da nola kapitala metatzeko kakotxen artean, ez, ordaintzen ez diren, da biztaratzen ez diren lan batzuk, lan batzun apropiazioa, ez, edo espolioa dago akumulazio hori egiteko, eta bata lurraren lana, ez, edo ez, materia, ez, lehen gaien apropiazioa eta privatizazioa eta bar, eta bestea da emakumen lan eta gorputza, ez. Eta hor ere, ba, jakintza askoren espolioa, debekua, eta bar. Ta gaur egunera ekarritare eta ekonomia feministan ikuspegitik ere bai, ez, ikusezinak diren lanak edo, ez, zenbaketa ekonomiko ofizialetan sartzen ez diren lan asko, maiz izan dira, ez, lan reproduktiboak, zaintza lanak, emakumeek egindako lanak, eta baitare lurrak berak egiten duen lana lekaiak sortzen, energia sortzen, atmosfera berritzen, eta bar, ez, orduan, ikuspegi kapitalista patriarkal batetik nola bait, ba, espolio bat, gaitasun, indar, eta lehen gai batzuna, etekinak ateratzeko, ez? Begiristain ere bat dator metaketaren ideia horrekin, eta beste bi termino erantsi dizkio Barbaren irakurketari, ekodependentziarena eta interdependentziarena. Mirene Begiristain. Hor ematen dela begirada antropozentriko bat, ez? Ba, gizakiaren beharrak erdigunean jartzen direla eta nolabait, ez, gure ekodependentzia, ez? Ekofeminismo askotan ere, ba, ekodependentzia eta interdependentziaren hitz hoiekin ere, ez? Ba, horretara jotzen du, ez? Ba, gizakiaren beharrak erdigunean jarrita, baina beti ere, ba, bizitzak eusteko beharrezkoak dira hoiek kontutan hartu gabe eta natur sistemak baliabide hutsak bezala erabiltzea, ez? Halaber, emakume natura loturaz mintzatu da Begiristain, eta lotura horren interpretazio esentzialistaren arriskuaz ohartarazi du. Bueno, nire bintzat kezkatzen hau, nolabaiteko feminismoaren egin leiken irakurketa esentzialista bat. Ekofeminismoaren begirada anitzo hoietan ere ematen dalako batzutan hori, ez? Emakume natura lotura hori egitea, eta nolabait hori elikatzen du Martak esaten zuen hau, ez? Begirada emakumearen gain berriro, ez? Logika berean, ez? Erreproduzitzen da, edo elikatzen da kapitala, ez? Lotura hori nolabait gainbaloratuz edo balio emanez lotura horrei eta bueno, batzutan egiten da irakurketa oker bat, ez, beste lurralde batzuetan dauden kosmobizioak honeak hartzerakoan eta irakurketa esentzialista bat egin emakume natura hori indartuz. Nolabait bai ikuskera kritiko bat naturarekin dugun harremana, baina emakume natura lotura hori kontuz edo apurtu behar dela, ez? Nola baitez, baina, bueno, konturatu behar gara, ez? Zer dagoen askotan hori esaten danean, ez? Horren atzean, ez? Interpretazio horiek xeatuta, gaur egun aktualitate diren auziez hitz egin dute gonbidatuek. Besteak beste, energiaren eta makroproiektu berriztagarrien aferaz eta urte hasieratik gaurdaino Europa osoan, Euskal Herria barne, egin diren laborarien protestez. Energiaz zaritu dira lehenik. Begiristainen arabera nahiko urruti daude, iaz, trantsizio energetikoari buruz onartu zen legearen funtsa eta trantsizio ekofeminista batean planteatzen dena. Begiristain. Badala planifikatu beharra nola gure bizitzen iraunkortasuna konsumo energetikoaren murrizketa batekin hasi beharko ginela hitz egiten hortik. Eta hori ez da inondik ere oinarri edo abia puntu bezala hartzen. Eta zentzu horretan, afera horretan, planteatzen da nola baiteko segida bat, transizio berdea deitzen zaion, agiago da kapitalismo berde digitalaren logika bati heldu eta ikusten ari gara, nola komunitate energetikoa
energetikoak bueno, ostopatzen diran eta kooperatiba energetikoak baliatzen dituen kapital pribatuak baskoten herri prozesuak eteteko. Horregatik esaten dute baduela talka bat edo distantzia handi bat, ez? Zer dan ekofeminismoa eta zer dan transizioa saltzen ari diguten horren artean. Eta energiaren gaian uste dute, baditugu azken aldi honetan ere mobilizazio eta herri plataforma asko antolatzen, nolabait bestelako eredu baten bidean joan behar garela eta urgentea dela esaten duena, ez? Barbaren iritziz ere urrun daude erakundeek egiten dituzten proposamen proiektu horiek. Baina baita beste neurri batean kalean antolatzen ari diren resistentziak ere. Barba. Ez dakitze gertatzen zen energiakin, baina gustatzen zaigu pila bat adituak entzutea, eta aditu horiek danak gizonak dira, txuriak, heterosexualak, lasertaina, eta bar. Eta horiek dira bai defendatzen dituztenak irtenbidez, kapitalismo berde digitaleko irtenbideak, baina baitare guk ere ulertzen dugu ekofeminismoan ez dela bakarrik genero eta naturakiko zapalkuntza, ba ikuspegi dekolonial baten txertatu behar dugula, eta hor sartzen da lurralden arteko harremana nola beste lurralde batzutan espoliatzen dira gaur egun lehen gaiak irtenbide teknologiko hie gauzatzeko besteak beste, ez? Horrek ez du tokia ematen duez gaur egun eredu energetikoan talka adituen arteko, ez? Eta adituen ereduen talka dela. Eta bueno, uste dut feminismotik ere bilatzen ari da pixkanaka, ez? Edo badago toki propio bat eukitzeko, ahots propio bat eukitzeko eta planteatzen diren alternatibo hiek ez jarraitza izaten gizon falozentriko ego haundikoak erakunden planteamendutan, baina bai herri mugimenduen planteamendutan uste dut urruti gaudela ekofeminismoak presentzia eukitzetik. Aurreratu bezala, mintzatu dira laborarien protestez ere. Traktore gainean, kaleak eta hiriguneak aldarriz bete zituzten nagusiki gizonen protestez. Begiristain. Mobilizazioetan kide batek komentatu zuen, emakume gisa identifikatzen den kide batek komentatu zuen. Ta traktorea ez daukagunak nolagoaz mobilizazioetara? Non daukagu keda da, ez? Argi dago, mobilizazioek ikustarazten dutela badagoela arazo larri bat elikadura sisteman eta urteak daramagu problematika mai gainean jartzen, ez? Nola merkantilizatua dagoen erabat elikadura sistema eta errentagarritasun ekonomiko kapitalista baten logikan, pues elikadura ez da inondikan ere ez iraunkorra, ez demokratikoa, ez? Eta zentzu hortan agroekologiak jartzen ditu beste irizpide batzuk mai gainean. Baina dena den mobilizazio hoietan ere badago dibertsitate bat, osea, ustete hori ere azpimarratu behar dela. Naiz eta gehiengo bat, badago katiatuta eredu agroindustrial horrei eta hortik ateratzeko badaude beldurrak eta arazoa ez da berria eta komplejoa da. Azkeneko urtetan eraman diran ere hainbat nekazaritza politikarekin lotuta. Nik irakurketa egiten dutena da etorkizunari begira zer dan benetan nahi duguna, badago azkenen hamarkadetan ere agroekologiak eman dizkigun ezagutzak eta praktikak eta hainbat esperientzia Euskal Herrian, segurazki hoiei heldu beharko genieke hildo horrei hartuta. Eta dena dene agroekologia eta feminismoa badu bide bat ere egiteko, ez? Eta esango nuke traktoradak daude erabaldotuta eredu patriarkal eta kapitalista batei. Egiten ditu irakurketak ulertuta zenolako zailtasunak dauden lehenengo sektorean, osea hori oinarria da. Taskotan ikuspegi feminista geratzen da alboratuta dagoen prekarietateari aurre egin alizateko. Baina nahita nahi ez aurrera begira jarri behar baldin bagara, arazo guzte horren oinarrian eta tatarian dago eredu patriarkal kapitalista hori eta benetan agroekologia eta feminismoari heldu beharko genioke iraunkortasuna eman nahi baldin badiogu eta bizitza duinak eraikin nahi baldin badira elikadura sisteman. Hala ere, aitortza egin diete horren urruti sentitzen ez dituzten kidei. Eta nabarmendu dute abagune honetara iritsita, aukera ona dela sektorean agroekologiaren eta ekofeminismoaren balioak txertatu eta etorkizuna horien izulian eraikitzeko. Barba. Nik esango nuke ketuta ultraskuineko, ez? Mobilizazioetan parte hartu duten Vox eta ultraskuineko batzuk, beste batzuk gugandik, ez? Agroekologian kokatzen garena, gugandik oso urrut eta oso gertu daudela era berean, ez? Eta ereduan talka egiten dugu ta askotan aurrez aurre topatzen gara, baina ustut elkarren zuten jartzen garenean, ez gaudela horren urruti eta Euskal Herriko testu inguruan ez da hola, Nafarro hegoaldean igual ezberdina da, baina ez da hola makro, ez? Agroindustriarako espazio fisiko
publiko egokirik, eta garatzen ari dira proiektu batzuk, baina pixkanaka baina gehiago Araba Nafarroan, ez? Uste dut ez gaudela horren urruti, eta badagoela jende bat dela baserriari eta landaremuan lan egiteari segida mandiona, alizan duen moduan askok edo batzuk egin dugu apostu agroekologian iteko, eta beste batzuk ez, baina uste dut ez gaudela horren urruti, eta dola gutxi lagun bat kasetariak egin zuen, ez? Erreportai bat horri buruz, eta elkarrizketatu zuen agroekologiako bat, eta redu sasia agroindustrialeko bi, eta ez daude horren urruti, ez? Eta 200-300 behizituzten horiek, esaten zuten, bueno, ezke sistemak bultzatu gaitu eta ez dakigun ondik nolatera eta gainera sorpetuta gaude eta bar. Ordu niretzat, badago asko kritikatzeko mobilizazio hiei buruz, baina ez daki tokatzen zaiguna den, kontua da agroekologia ere heltzen den tokiraino agroekologian dagoen jendea da lehenengo sektorean, lurretik bizi den jendea dela, horrek dakartzan erritmokin oso zaila da politika mobilizazioan indar asko matea horrez. Ez gaude asko eta gainera gaudenok ez dugu denbora asko horretan aritzeko, baina bestela niretzat aukera bada hain zuzen esateko. Eredu hau da, zorpetze horietatik ultrakontaminatzaia diren praktika horietatik ateratzeko eredu agroekologia da, eta agroekologiatik instituzioa presioa behar diegu sostegarri esateko. Orduan, ulertzen dut daigabean talkaragoa zela batzutan, baina ni kritika zuzen bat egin baino, ustut aukera ezin jobea dela, gure diskurtzuari tokia emateko, indartzeko, aldarrikapenak hortik egiteko kontua da, badenbora eta indar asko ez daukagula, ez? Baina bestelanik hortik egingo nuke eta hortik egingo nuke ebegiradeko feminismoaren txertatzea, ez? Horretaz guztiaz gain, justizia soziala ere oinarri eta zeharlerro sendo du ekofeminismoak. Horrela bakarrik ulertzen du mundu ikuskera, eta alde horretatik mugen amaiera du helburu. Begiristain. Nola egin dan erabateko extraktibismo eta ustiapen bat hainbat lurraldetako baliabideena eta gorputzena eta hor bereziki landa eremu eta bueno, emakumeen gain erori izan dana, ez? Justizia sozialari lotutako galdera bat dala hau, ez? Eta hor ematen dala izugarrizko botere abuso bat, ez? Ikusi beharko genukera gurera etorrita Euskal Herrian hori nola zehazten dan, harreman horiek hemen ere badaudelako egoaldeak eta iparraldeak, eta zentu horretan gure privilegioak nola interpelatzen ditugun, ez? Justizia sozial hori eraikitzeko, ez? Eta inkluso belaunarrien artekoa, eta bueno, gurutzatzen direla ardatz asko, horrez? Klase ardatza noski, eta genero sistemarena, baina baita ere, ez? Adinarena, baita ere bizilekuarena, hizkuntza ere izan daiteke, ez? Beste ardatza. Orduan horre ustez badugula zerrikasi ego globalean emakume defendatzen daltzaileak interpelatu dituzten estereotipo eta rol eta botere harremanen irakurketa hoietan izugarria dalako, ez, bereiek egin duten bidea, ez? Eta hor daukagu ikasteko zentzu horretan, ez, benetan gure privilegioak interpelatu behar ditugula eta ekofeminismoak planteatzen dizkigun irizpide hoiek, ez, planifikatu behar dugu gure kontsumoren murrizketa hori orain gaur eta zen olako bestelako ekonomiak eraiki nahi ditugun, ez? Banak eta kultura bati lotuta eta barrez. Horregatik diskurtxotik praktikara igarotzeaz aritu da Barba. Uste dut askoz garatuago dugula diskurtzoa praktika baino, ez, igualde iparralde globalen arteko harreman hoietan gai ekoizpenari eta kontsumoari lotutako ia gai guztiak badaude, eta energia da bat, baina beste bat elikadura da, adibidez. Goratze dut duela 2018an, atera zen hola bomboa bantzitzaionez, ni justo Perun egon aizparen etxean iruia betez, anbizizala, eta Marrubien historia zelan guelban Marokoko, ez, emakume lanean zedela, bueno, baldintza izugarri txarretan, bortxaketak eta bar, ez? Eta nian egon, da, demora asko neukan betatzeko, eta irakurtzen ditun testu oso txukunak, oso garatuak, ikuspegi oso landua, eta zaten, bale, eta gero natorrona, eta zenbat jende jaten ditu Marrubiak, huelbakoak, gure ingurreneko jendean, idagoza bat, izugarri mintzen dauena norbaitek Marrubiak ateratzen dizkidanean bere etxean eta ikuste dut superrekoak diala, alegia huelbakoak. Eta pausu bat aratago ez da erabakarrik autoindibiduala Marrubik ez jateak. Adibidez, Garzarren, noiz talde feminista batek bere ez ekintzale errotan jarri du, goazen herriko frutaren da guztitara zabaldu dezagon esku horri bat produktuen inguruan eskatzeko ez saldu hori eta saltzen baduzue boikot kanpaina egingo dugu. Edo zein junda Merka Bilbao edo Merka Bugatira eta txikitu Marrubik aja guzti horiek. Non gaude eta non gaude ez
bakarrik auto individualetan, ze bestela ere oso arriskuetsua da dena, ez? Kontsuman jartzea pizua eta norberean autuan arabera dago, ez da hori, ze gainera hor bestela klase kontuak kriston arrakala du. Baizik eta non gaude kolektibo berdin zait, feminista, ekologista, tabar, txuriak, euskaldunak, horren aurrean aparte diskurtzu oso garatu bat plazaratzen. Bueno, uste dut hor, ez, herri mugimendun arloan badugula erronka handi bat, diskurtzotik praktika konfrontatibora ere joateko, eta nahi ez dugun eredu hori, bai instituzioei interpelazioa egiten, eta bai kapitalismoari eta enpresei muga jartzeko, ez? Esan bezala, ekofeminismoaren edo ekofeminismoen bi ahots dira Mirene Begiristainena eta Marta Barbarena, baina badira gehiago. Barba eta Begiristain, urren ez urren. Ni hau sartuko nintzak esaten, ba, hau dela ekofeminismoan nolabait kokatu gaitezken norbanako asko, ekofeminismotik nolabait ari garela eragiten bakoitza bere tokian, baina behintzat oinarte ez da izan ia inoren lentasuna propio ekofeminismotik egitea, ez? Eta horrek dakar, ez dugula landu nahiko txuku, nahiko kolektiboki, zer den guretzat ekofeminismoa, eta ordun batzutan ez gara identifikatzen ekofeminismoakin, eta bestetik ia inorrez da zilegi sentitzen hortik hitz egiteko, ez? Hor kokatzen ez den jende asko ni feminismo eta lurraren defentsa logika baten kokatzen dut, ta niri hori interesatzen zait, ez? Baina, bueno, nik ere zalantzatu eta Mirenekin batzutan komentatu, ez dakit hori problematikoa den edo ez. Ez dakit behar dugun kolektiboko feminista bat edo subjetueko feminista bat propio, edo gure zentzua hain zuzen bada toki hortatik beste tokitan eragitea. Ze aterazen Gasteizen, bai dugu beharra elkar ikusteko, bai dugu beharra elkartzeko, batetik, herri mugimenduna asparroan eta bereziki lurraren defentsan, oraindik gaur egun seguntze espaziotan oso ere maskulinizatua da. Eta ez dugu tokia, ez feministak, ez diskurtso feminista, eta beraz hortik elkarrekin, elkarren ondoan espazioetan jarduteko beharra dugu eta elkartopatzeko beharra dugu, eta beste espazio batzutan ekofeminismotik gaudenean ere badugu tarteka hortik elkarrikusteko beharra, ez? Edo nik Gasteiztik ondori hori ateatzen dut, ez dakit propio espazio kolektibo ekofeminista bat sortuko dugun, edo sortu beharko genuken, edo elkartopatzeko uneak sortu elikatu. Asuntua zeinek sortuko du gehien hon indarrak baldin badaude lehenetxita beste espazio batzutan, ez? Segurazki azkeneko hamarkadan hainbat ekimenetan eta eragileen baitan hausnarketa hau egon badago eta praktika batzuk, ez? Ba, hor baditu borroka desberdinetan etxaldeko emakumeak etortzen zaizkit, ez? Baina baita ere megaproiektu desberdinen borrokatan dabiltzan kideak, atxeten urtetan ibili diran kideak, erdiz bizirik momentu hontan ere, bastan aldean dabiltzanak, badira asko eta asko. Eta, gehiago gure militantziatan eta kolektiboetan hortik egitea sortzen zaigunok egon gaitezke, naiz eta igual, pentsamolde kokatu bat Euskal Herrian ez dugu ekofeminismoarekin lotu edo garatu, ez? Eta, nik uste, horretan gabiltzala poliki-poliki azkeneko bir urte hauetan, ez? Kezka hor dago, demanda bat bezala dago, edo beharra, ez, baitare. Eta behar dala, hori, ez, lurraren defentsan egiten ditugun borroka hauetan nola eraman begirada feminista, zeren behar dugu eta diskurso orokorrean ez da hain presente, ez, edo garatua zentzu hortan. Zalantza momentu hontan da Martak esaten duena, ez. Eta hori nola nondik antolatuko dugu, ez? Bakoitza da gaudenean ja oso murgilduta gure kolektiboetan eta denbora ez dago, ez? Denbora ukitzeare privilegio bat izaten da delako, ez? Horre da igual asmatu behar duguna edo momentu hontan utzune hori betetzen akaso asmatu beharrekoa. Nik uste ideia pila bat daude. Hainbat gai ateratzen dira orain hizketaldi honetan aipatu ditugunak, ez? Nahi direla bestera batera planteatu, ez? Hain justu ere iaz UEUko ikastaroetan Gasteizen egin zuten ikastaro bat aipatu dute biek. Gauza askoren inguruan egin zuten gogoeta orduan ere. Eta tartean ekofeminismoak Euskal Herrian hartu behar duen formaz eztabaidatu zuten. Begiristain. Gasteizen adibidez gai desberdina jarri ziren mai gainean, ez? Hezkuntzako gaia egontzan, osasunarena, zahartzaroarena, nekazaritzarena, euskeraren gaia, energiaren gaia, osea arlo batzu asko eta baita ere, ez? Gorputzak ulertzeko anistasuna, baina akaso hoiek materializatzeko, txikitik eta momentu konkretu batean igual eman aldiogula forma, ez? Leno komentatzen genuen, ez? Igual izan daiteke artikulatzea ekintza jakinen bueltan, izan daiteke eukitzea
izatea espazio bat nora jo daitekeen momentu konkretu batzuetan. Urtean bitan eraikiko dugun topagune bat, forma emateko dago, ez? Ekintza zuzena egiteko, sabotaiak egiteko, agertzen dira, proposamenak eta, baina ez dauka forma bat. Oraingoz, beraz, forma definitu bat falta du ekofeminismoak Euskal Herrian, baina horren esperoan badago sare bat egiteko modu bat forma oraindik abstraktu hori gorpuzten duena, bizitzaren egonkortasuna eta iraunkortasuna bermatzeko. Nagore, hemen naiz berriro, eta orain gainera konpainiarekin nator. Ikusten dut, bai, kaixo Gorka. Kaixo. Kaixo. Gomendioak ematera, etorri zara, ez da? Bai, jada hemen ibiltzen gara, ez, berrera bili eta gutxitzeko aholkuak emanez. Eta gaurkoan, etorri naiz, ba berrera biltzeko aholku batekin. Eta zer proposatzen diguzu ba gaur Gorka? Bueno, gaur proposatzen dudana da, bigarren eskuko produktuak erostea. Berri erosi beharrean, erostea bigarren eskukoak. Baina kontuz, eh? Kontuz zergatik, Gorka? Ba, askotan bigarren eskuko produktuak saltzen dizkiguten apauetan eta sartzen gara, gustoko zerbait topatzen dugu Malagan, eta gero ze hobi isuri jartzen diogu, ba, 5 € balio duten kamiseta horri, ez? Orduan, bai, bigarren eskukoa eta gertukoa, eh? Beti begiratu, ba, gure Provenzian izatea, eta albada, ba, trenez edo garraio publiko ziritsi aitezken beste leku batean egotea, ba, hartu behar degun produktu hori. Ados, eta ze praktika edo ekarri duzu gaurkoan? Bueno, gaurkoan proposatuko dizuet, ba, ez dakit, logela berritu behar badezu, edo etxea berri bat erosi badezu, edo zure etxeko edo zein zera aldatu beharrean suertatzen baldin batzea, ba, erosi beharrean altzari berriak, alfombra berriak, kortina berriak, ba, bigarren eskukoak izatea. Eta proposatuko dizuet, hola, berri vintage deitzen dioan estilo oso nere bat, eta bueno, erakutsiko dizkizuet orain pixkat nere etxe bat erosi berri dudalako, ba, nola apaindu dudan etxea, ezer berririk erosi gabe. Eskulanetan aritzea gustatzen zaizu, zuri behintzat orduan. Bai, asko gustatzen zait. Eta, bueno, bereziki gustatzen zait, hori ez, topatzea alako altxor txikiak hor interneten eta gertu, eta baztakit, behintzat, bueno, behar dituzu altzari batzuk praktikoak direnak, ez da, eta hor dauzkagu enpresa handi hauek, guk etxean montatze ditugun altzarien enpresa hauek, eta egia da askotan, badituztela altzariak bat politiak, ez, erakargarriak direnak, eta bestetik gainea, bigarren eskukak eroste dituzunen, ez dauzkazu montatu beharrik, ja montatu eta amate dizkizute. Hai, orduan, interneten topatu, banizterak italako hoe bat, baina gero, ba, oeburua egin dezakezu, ba, beste zer, ba, ez dakit topatu dezakezu, ba, lehengo garaiko oeburu bat, eta nahaztu altzari berri horrekin. Eta beste adibideren bat? Jo, ba, adibidez, etxe ontarako erosi genuen mahai bat, eta maiaren goiko taula handiegia zenez genukan espazio txikirako, egin genuna zan goiko taula hori kendu, beste berri bat erosi, hori bai erosi genuen berria bait, gaineko taula berri bat erosi genukan lekura egokitzeko, eta tabloiza horrekin egin genuen ohe burua. Goma, espuma itxatxi genion, oial zahar bat geneukan eta bakero. Oial bakero zahar bat geneukan eta oial bakero horrekin egin genuen oeburua. Zintzileka jarri eta antxe dago. Tira, ba, eskulana gustuko dituzten entzat behintzat, oso gomendio polita da gaurkoa. Bigarren eskuko produktuak erabiltzea, etxea apaintzeko adibidez. Hori da, eta nolabait, aprobetsatzea zure estilo hori sortzeko, bai? Topatzea gauza berriak, topatzea gauza zaharrak, eta elkarre kombinatuz, bakarra izango den logela hori, edo bakarra izango den egongela hori osatzea.
eskerrik asko ba, gomendioagatik, eta ziur, ba, bueno, bateren bat animatuko dela etxea, ma beste, beraien etxea beste erabatera tontzera. Bai, eta esan dakoa, kontuz, ez erosi orain bigarren eskuko gauzak urrutitik. Ez, hori argi beti, gertukoa eta bertakoa eta tokikoa. Hori da, eta berrera bildi. Kaixo berri izoli. Kaixo nagore, ze albiste on ekarri duzu gaur. Ba, gaurkoan urruti xamarretik ekarri dut berri ona, baina tira, ez dio berri ona izateari uzten. Ados. Eta zein da ba, urrutitik ekarri duzun albiste on hori? Ba, estatu batuetako Vermont estatuan hartu duten erabakia aitzindari bati buruzko berria da, izan ere, estatu hori lehena bihurtu da erregai fosilen ekoizpenean lan egiten duten enpresei eta oro har enpresa kutsatzailei klima larrialdian duten erantzukizuna ekonomikoki ordainarazten. Nola nagore, ez dut oso ongi ulertu. Ba, estatu horretan onartu duten lege berri bati esker, enpresa kutsatzaileenei ordainarazi eginko zaizkiela ingurumenean eragiten dituzten kalte askotarikoak. Hau da, isun edo zigor moduko bat da onartu dutena, ez da? Kutsatzen badute, ordainarazi egingo diete. Ba bai, horrela ulertu daiteke, edo kutsadura hori murrizteko pizgarri bat bezala ere bai. Ados. Eta guztiek ordaindu beharko dute kostu bera edo zer zehazten du legeak? Ba, 2000 eta 2019 urteen artean, enpresa horiek atmosferara igorri zuten karbono dioksido kopuruaren arabera kalkulatuko da zenbaterainoko erantzukizuna izan duten klima larrialdiaren areagotzean. Nahiko neurgailu ona dirudi, ez? Ba bai. Ze ondo nagore, gustatu zaitegia esan gaurko albiste ona. Ea beste estatuek ere tokian tokiko egoera zehatza aztertu eta horrelako legeak implementatzen dituzten. Tira Oli, ba iritsi gara amaierara gaur ere. Iritsi gara azken atalera bai, baina agurtu baino lehen errepaso txiki bat, ezta? Hori da, bota. Ba, arbolizioari buruz mintzatu gara hiztegian, erreportajean berriz ekofeminismoari edo hobesanda ekofeminismoei buruz aritu gara eta holkuen atalean bigarren eskuko produktuei buruz ere hitz egin digu Gorka Egiak. Primeran eta azkenik kantu polit bat. Zein gaurkoan? Ba, gaurkoan Suneren lau korapilo. Korapiloak askatzeko. 15 egun barru elkartuko gara berriz hemen berriaren klima eta natura krisiari buruzko Kinka podcastean. Kinka, haizeak adina jakiteko. Eta gogoratu, 15ero itzordua egin ahal izateko berria lagunak behar beharrezkoak ditugula. Beraz, gustora entzuten bagaituzu arpidetu buletinera eta egin berria laguna. Eskerrik asko Oli eta eskerrik asko uinez bestaldean zaueten guztioi ere. Eskerrik asko zuri nagore. Larun bat alkazetari, nola kontatu ez dakinari. Soineko beltza, begiak argi, frente egiten datorrenari. Enborretan dago, bizitza. Servilleta bat lau korapillo, servilleta bat lau korapillo, ez detinu izpitirik itxalu triki gainean.